Bueno, EH Bilduk eta labek bilera bat indegu gaur, hezkuntza gaia hartuta, eta gero hemen pixkat adierazpen bat irakurriko dugu, pixkat elkarren artean eraiki ditugun adostasunen berri edo meintzat egin ditugun irakurketen berri zuekin partekatzeko. Argi eta garbi ikusten duguna da hezkuntzak eraldaketa sakon bat behar dula, eta zentzu hortan hezkuntza akordioa abia puntu ona da beti ere euskal hezkuntza sistema propiorako transizio egiteko baliagarria da heinean. Aukera baten aurrean gaudela uste dugu, eta aukera guztiek bezala, honek ere baditula bere arriskuak. Eta arrisku behinena egungo sistema duala betikotzea izango litzateke. Transizioa ari gara, eta transizioa eraikiko diren indar harremanen araberakoa izango da. Bermea hezkuntza komunitatea izango da neurri handi batean, eta ezker independentistaren ardura izango da bidea urratzea eta arriskuak neutralizatzen saiatzea. Orain, lege on bat ateratzea dela erronka uste dugu, eta aurkeztu den lege proposamenean atzera pausa ikusi dugu funtsezko hainbat elementu edo gaietan. Kezkaturik gaude, hezkuntza komunitatean eta jendartean oro har giroa nahasten eta polarizatzen ari delako, eta uste dugu Euskal Herria bezalako herri zapaldu batean, gai izan behar dugula, hezkuntza sistema publiko burujabearen norabidean, akordioak erdietsi eta urratsak emateko. Gure ustez, orube berri bat jarri behar da, hezkuntza tradizio desberdinen, bai ikastolen eta bai eskola publikoaren onena jasoko duena. Konfluentzia da bidea, sare publiko, bakar, burujabe eta deszentralizazioan antolatuko den hezkuntza sistema propioa eraikitzen hastea. Horretarako, aitortza zor zaio eskola publikoaren komunitateari, administrazioaren inbertsio ezaren ondoriozko baldintzak askarretan, herrigintzan egindako lanagatik, euskara zabaltzeko egindako ahaleginagatik, eta gizarte gisa dugun arazo handienetakoa den, klase eta jatorriagatiko segregazioa eztabaida publikoaren erdigunean jartzagatik. Eta aitortza zor zaie baita ere ikastolei, kultur transmisioan eta euskararen irakaskuntzan administrazio publikoa egiteko gai izan ez denari eutsi diotelako. Ikastolen sistema gai izan da nazio ikuspegia bere hezkuntza jardueran bermatzeko. Hezkuntza akordioak abiatu behar duen transizioaren lehen fase honek sistemaren deszentralizazioa ekarri behar du. Ikastolen antolaketa eredu komunitarioa oinarri hartuz. Ekarri behar du aukera berdintasuna eta hezkuntza eskubideen bermea, eta horretarako eskola publikoak ardatz izan behar du. Eta ekarri behar du baita ere jauzi bat euskalduntzean, laikotasunean, inklusioan eta eraldaketa pedagogikoan. Momentua da baita ere titulartasun partekatuak esperimentatzeko. Tokitasunean oinarrituz eta udalaren parte hartzearen bidez. Eztabaida honetan, naiz eta mendebaldeko 3 herrialdetan ari garen, nazio ikuspegiz jokatu behar dugu. Gaur 3 herrialdetan ematen diren urratsak eraikuntza nazionalean parte izan daitezen, eta gaur posible ez diren urratsak bihar posible izan daitezen. Garaia da baita ere burujabetza politikoa aldarrikatzeko, Euskal Herriak transizio honetan bidea egiteko konpetentzia esklusiboak behar ditu hezkuntzan ere bai. Horretarako beharrezkoa izango da eztabaidagune eraikitzaileak sortzea, akordioetara iristea eta baita mobilizazioak antolatzea ere. Hezkuntza eragile ezberdinen proposamen eta eskariak entzun egin behar dira. Besteak beste hezkuntzako langileena. Hezkuntza sistemako langileak bakoitzak bere eskola, ikastola edo ikastetxean mobilizatzen ari dira eta datozen egunetan eremu publikoan grebak deitua dituzte. Bat egiten dugu langileen eskaerarekin. Berretsi nahi dugu ezker independentistak bere esku dagoen guztia egingo duela aukera hau baliatu dadin
euskal hezkuntzaren aro berri bat ireki dadin. Hurrengo hilabetetako erronka izango da lege on bat onartzea eta hezkuntza akordioaren garapen egoki bat egitea. Asko dago jokoan eta ezker independentistak bere honen emango du herri honen eraikuntzarako lehen mailako garrantzia duen erronka honetan.